Bale, ba, kaixo eta atzalde hon eskerrik asko hemen egotiagatik, eta eskerrak ere streaming bitarte zaio hau ikusten da bitzen da Gaur dakitzen bezala, miren agur mea be daukagu hemen, duxuzko gonbidatu bat, zake mila esker, miren agur, hemen izateagatik, plazerra guretzako, eta... Bueno, gaur e, miren agurrek furu farroksat poeta iraniarraren poemen irakurketa eskainiko digu. E, bueno, oso, oso zaio berezia eta oso pozik horregatik. E, dakizuen bezala, e, miren agurrek e, furu farrok poemak e, bildu ditu zuzak argitaratutako poema liburu honetan, eta berak itzulpenak frantxez eta gazteleratik euskerara egin ditu. Faruksat, poema iraniarra, <coughs> poeta iraniarra izan zen, mila beratzireun dagoetan mazortzi garren urtean teheranen jaioa, eta oso persona, oso poeta irautzaia, ezta? Emakumea, feminista eta bere denporara oso aurreratua egon zen poeta. E, eta bueno, zer gaitik aurremen e, liburuaren e, irakurketa hau. Ba bueno, erakusketa aretoan, e, zinex erakusketa daukagu, eta erakusketan faruxsaten dokumentala etxea beltza da dago ikusgai. Ze farruk poeta izateaz gain, zinegilea ere izan zen, eta bere dokumentala daukagu ikusgai erakusketa aretoan. Orduan, gaurko plana beraz hori izango da, lehengo irakurketa, miren agurmea beren hitzen bitartez, eta gero dokumentala ikusteko aukera izango dugu. Orduan, bueno, miren agur, ezaguna da etxe honetan, eta Euskal Herri Maian ere oso idazle ezaguna, baina e, bere biografia irakurriko dizue pixkal, zertzela da batzuk emateko, eta bere ibilbide oparoa ezagutu dezagun. Miren agurmea be, elduen zat, eta gazten zat, prosa eta poesia e, idazten du. Azalaren kolorea bitxa eskuetan liburu, poema liburuekin kritikaren zaria jaso zuen. Euskadi zaria hiru aldiz jaso du, itxaslabarreko etxea, urtebete itxasargian eta errepidea gazten nobelai esker. Kristalesko begi bat novela eta ezurren erretura ipuin liburuak ere aipagarriak dira bere e, obra horren artean eta 2020an <coughs> nola gorde errautza kolkoan eta begiak zerumugan poema liburuak e, kaleratu ditu azken hogeinera Durangoko azokan aurten. Itzultzaile bezala ere aritu izan da, furuz farruksaten adibidea da hau. Eta nazioarteko topaketetan ere sarri izan dugu mire nagur mehabre. Orduan, ba bueno, e, ez dizut denbora gehiago lapurtuko, mire nagur, mila esker, hemen gatik, eta aipatu irakurketa ondoren dokumentala ikusteko aukera izango degula, dokumentalak hogei bat minutu irauten du eta Euskadazko azpitituloak izango ditu. Orduan, bono, oso gomendagarria ere, dokum, e, dokumentala ikustea ze naiko testimonio E, gogorra, baina sentikorra eta merezi du ikustea. Orduan, miren agur, dana zuretzako eta mi esker. Ederto. Bueno, bagarratzalde hon den hoi, eskerrik asko, etortziarren eta antolatzailei ba, forrujen lan aurkesteko gombita egitearen zer esan ikez. Nik ezer gutxinekien forrujei buruz, ba, bilboko lagun batek, e, eh, Josune Muñoz literatur eskolako zuzendariak esan zidan arte. Mirena gurpo eta usuretza da, irakurri izu. Eta liburu pare bat eman zidan eskura argitalpen oso xume bi. Eta gero, ba, munduko poesiak aiere iburuz, e, eh, bainat zara zola koordinatzailearekin hitz da. berak pasatu zidan gero foru obra osoa, frantsesez eta, eta gaztelaniaz, eta E, zenbat eta gera, gehiago irakurri konturatu nintzen, ba, benetan, ba, emakume horren eta nire artean sortzen ari zela alako elkarrizketa moduko bat. Hmm? Ikusten nuen, e, ura ere, ba, e, etzipenetik euforiara, saltoka, zebilela, eh? Ahotz ura, e, ahots, ura, ba, lagun min batena zela, E, berriro ere norbaiti e, bere e, lekukotza edo testigantza kontatzeko preminagorrian, ezta? ez da? Neure artean esaten nuen foru maitia, eh? hain bizitza laburra eta sobran sufritzeko hastia izan zenuen, ba. Mila ama bostean e, jaio eta eranen eta iruritazazpian hil zen autoiztipu batean oso gazte, oitama bi urte zituela, Eta beinate sarasolak itzaurrean, liburuaren itzaurrean esaten duenez, irango hogei garren mendeko berpizkunde kulturalaren amaponteetako bat da. Poeta moderno, berritzaile eta polemikoa. Definizio pertsonal baten bila hasi eskero, esango nuke eraskotara definitu daitekela foru, eh? edo forugen poesia, gauza bera direlako baina bere izaera, bere barne mundua eta idazkera kontuan hartuta niretza da inoiz amaitzen esten iluna bar bat. Losorrotik esnatu eta ler estanda egindako hasia, alarau bat iluntasunean historiak sauritutako urretxindorra, urretxindorra eta arroza dira irango herri simboloak. Izan zen alaber bere-bere iraultzaren kauza, baina beste batzuena ere bihurtu zen. Lehen pertsonaren ausardia eta ausardia horrekin e, provokazioa eta arriskua bere gizartean, baina batez ere horren guztiaren gainetik izango nuke izan zela behin baino gehiagotan jaiona izan zuen emakume bat. Emakume bakarti bat. Eta aladino berak aurtzaroaren gogorapena egitean azken sintesi modura. Azalpenak txertatuko ditut poema osoekin edo poema zatiekin. Irakurketa soila egin ordez, uste dut interesgarriagoa dela, ba, bueno, bere bizitza eta bere ibilbidea kontatzen joan, eta testu horren argira e, dastatu bere hitzak. Egun haiek. Joan ziren egun haiek. Egun ederrak, egun arnazgarri oparoak, lentejuelaz jositako zeruak, gerezi zamaturiko adarrak, untzorriaren babesean atxikitako etxeak, kometa alaien azpiko teliatuak eta akazien lurrinez turdituriko kaleak. Joan ziren egun haiek, nire kantak, oksigenoz beteriko purrustilen antzera, betazalen zirriztutik lerratzen ziren egunak. Ez neberria balitz bezala, nire begiek dena irensten zuten egunak joan ziren egun haiek, egun elurtzu isilak. Nire gela epeletik kanpora aditzen nuenean, elur garbia ikusten nuen bare pausatzen, mantaleun bat zurezko eskaileran, arropak zabaltzeko sokala xoan, pinu zaharren kalparrean. Eta pentsatzen nuen, bihar. Bihar. Espazio zuri labaina, amumaren txadorraren zurrumurruekin hasten zen, haren itzal lausoa atondoan azaldu, eta usoen egada koloretako kristaletan izlatzarekin batera. Biar. Braseroaren beroak logaletu egiten gintuen, azkar eta ausart, amaren soadatik urrun, maistre oharrak esabatzen nituen kuadernoan. Elurra ateri zenean, murri ibiltzen nintzen lorategian hildako txolarreak lurperatzen nituen jasmil, jasmin mazpilduen ontzien oinetan. Bazarra, usain horagabeen artean, kafearen eta arrainaren zundan bilduta egonean. Bazarra, gure oinpean zabaltzen zen, edatzen, nahazten eta panpinen begien sakonean izlatzen. Bazarra zera zen, ama agudo joaten fardel mardul koloretsu eta hotzara kopariz beterik itzultzen. Bazarra zen, euria jausten, jausten, jausten. Eguerdi bero zikinetan, gure maitasuna abesten genuen kaleko hautzaren artean. Ezagun genuen lore mesularien izkera xumea. Eta maitasuna zera zen, bat batean korridoreko ilunpean batu, eta arnasa, taupada eta irrien abia da zutuan, xurgatzen gintuen sentsazio nazpilatzu gura. Joan ziren, egun haiek. Iartu egin ziren, eguzkipean landareak iartzen diren bezala. Eta akazien lurrinez orabiaturiko kaleak, galdu egin ziren, itzulirari gabeko etorbiden izkan bilan eta masailak geranioen petalos margotzen zituen neska koskorra emakume bakarti bat da orain emakume bakarti bat berak sarritan aurkezten du era horretan bere burua ikusi duzuenez bere aurtzaroari buruzko poema hau beste askoren artean zoragarria da baina parte berak etorri hondia zeukan eta oso neurri luzeetara jotzen du beti. Bezi, deskribapen luzeak e, eh, asaltzen zaizkio. Orduan, bakartia izan zen foruk, ba, batetik nire ustez, maitasun egarria inoi ezin izan zuelako, bakarte izan zen bestalde batetik bere nahien presioa izolamendua izan zelako, berak idazle izateko autua egin zuen eta horren ondorioa itzalgaiztoa aipatzen du, komatxo artean, itzalgaiztoa. Berak, itzalgaizto horrekin bizitzen ikasi behar du, baina nahiago du hori damutu baino. Poesia beraren txat aldi izango da sufrikarioa eta kontsolazioa. Gaztaroko poemetan adibidez poesiaren biktima sentitzen da. hor dauka berak ba, hori, amorrazioa ez da, bizitza aldrebestu diolako. Eta deabru deintzen dio inspirazioari, vampiro jainkosa deitzen dio poesiari. Azken batean, sakrifizio itzela egin zuen bere deiari erantzuteko. Hmm? Idazle izatearen pakardade hori, berandu izeneko poema honetan bikain agertzen dela iruditzen zain niri. Berandu, bera da bere buruari berbetan. Egun nekatuaren begietara logura ilun mutua atxiki da. Etxerako ordua duzu orain, etorritako bidetik, bakarrik. Zure itzal gaiztoa itzatzirik duzun artean, ez itxaron inoren abegirik. Zure etxea hor da, ilobi bat bezala, zuaitzen hautzaroaren ardian. Horra geri du, areztian bezala, euriaren zilarrarizko koroa. Atea irekieta batera, eunkadi osal jalgiko dira zutondoaren txoko itzalietatik zuri ongi etorri egiteko, akiturik. Ematen du, Ilunaren bihotza ari dela taupaka zure gela txiki ziztri inorretan, gaua tarraz dator zuge belz baten antzera errezelme koloretzuen artera. Erlojua orman, bere tikitaka geldituta, konplizea da isiltasun krimenean. Marko zaharretan, denboraren joanak marguldutako irudiak aurpegi alai igarokorrak, inoiz edo bizi izandakoak. Izpilua begi erraldoi bat bezala ernaida da bazter batean. Gauaren ispiritu zurkaitza islatzen du ninietan. Zu txori zar bat legez ebainduta oearen beroan babestu zara eta betasalitziak dardaraka kuadernoan pausatu du burua. Arimailak hemen lehenago lo eginak inguruan dituzu lantuka. Mila keinu uskur egiten dabiltza, mila asperen aul burbuila ieskorren pareko zingiraren betarte zimurrean. Pinua belek arrankasi tales gainezka. Euriaren zeta lurrintzua dantzan berriz leioetan damutuko zara zure oinazari kontra eginez gero. Tristuraren lorea usaintzen ari zara, beste poema bat idazten astear. Eta bakartia, baita ere, inoren laguntzari gabe egin behar izan zuelako igeri bere irrikak itotzen eta zigortzen zituen gizarte itxibaten ur-uerretan. Ala baina, bere bakardade aktibo hori, kontzientzia femeninoaren kriseilua bihurtu zen iranen, bere ahotz paregabea nortasun libre baten izla zelako. Beraz, ahots bakar bakana izan zen berea, bere sasoian. Eta bere bos liburuen izenburuak guztiz adierazgarriak dira, forrujen bilakaeraz jabetzeko lan batzuk aldizkarietan sakabanatuta eta geratu ziren, eta azkena bosgarrena ilostean argitaratua. Lehenengo liburuaren izena, gatibu, emeretzi urte zituela idatzia, mila deretzen da mairuan. Ordurako, ezkonduta zegoen, ama bosturterekin eskondu zen, bera baino amala urte zarragoa zen lenguzu batekin, bien borondatez. Eta Paradojikoa paradogikoa den arren, aitaren gogoaren kontra. Aita, e, reza palebi, eren armadako koronela zen, gizon autoritarioa. Eta foruj eta lenguzuak eskontzea erabakitzen dute, eta horrela forujek etxetik alde egin dezake. Baina, berak lehenengo liburu honetan bere burua aurkezten du kaiolan dagoen txorialez. Claro, mm? hori esatea emakume eskondu batek ze ondorio ekarri zuen. Ba batetik agintari erlijiosoek atxilotu egin zuten eh argitaldaria eta bestalde batetik kritikak eta akademizistek gaitzetzi egin zuten e, lana iraingarria eta guzti gaitzezgarria zelako emakume bat jendaurrean ainazke agertzea eta gainera izaki seksual gisa ere. Hmm? Ze erotismoa eta emakume gorputzaren kontzientzia oso oso nabarmena dira bere gaztetako poemetan. Hmm? Eta bueno, danetan, bere ibilbide osoan. Liburu hori, gatibu, liburu ikonoklasta bat gertatu zen, berak argi eta garbi utzi zuen agerian, ba, ezala egokitzen, e, ez egokitzen, eh, naiz eta maitasunez eskondu, ba, bera ezin zan egokitu, ba, jerarkia fosilizatu hartara, eh, egitura hartara, eta hor dira bere e, lehen lantuen zantzuak. Eta aurrerago ere, egingo die kritika emakumeari egotzitako zeregin eta portamolde tradizionalei. Baita emakume berak dino moduan eh, emakume pasiboei edo bere aizpari ere emakume artifizial deitzen dio, ez da, poema baten. Emakume pasiboak eta artifizialak horre dira bere antitipoa, eh? une oro. Pampiña mekanikoa poeman, zatitxo bat irakurriko dut, nola egiten duen berak ba, emakume tradizional eta tradizionalisten salaketa edo. Pampiña mekanikoa. Orduetan egon zaitezke, hildakoak legez, finko begira, zigarroaren keari, kafek tapizeko lore margulduari, ormako balizko marra bati. Bizitza osoa eman dezakezu belauniko, burua makur, mausoleo baten oinetan, baita jainkoa ikusi ere bi izen gabe batean. Zure fedea berrerosi, txampon baten truke. Mo jasar bat lege susteldu, mezkitako gelan. Emaitza bera lor dezakezu beti, zero, lau eragiketetan. Pampiña mekaniko baten moduan bizi zaitezke eta zure kristalesko begiz ikusi mundua. Urte mordoan ardezak atxeden, gorputza bete lasto, parpaila eta lentejuela artean, feltros jantzitako katabut batean. Mila bederatziron da iruan idatzitakoa. Bigarren liburua, hau ere, izen buru esanguratzukoa, orma. Mila bederatzeron da zeikoa, iru urte geroago, forrugek hogeta bi urte dituela. Horma hori, bere kulturak ezarritako hezi engainagarria da. Emakume guztiak eskutatzen dituen herrialdea. Ni individuala, kolektibo baten, bosera mailea da. Forrugek bere esperientziatik, unibertsaltasunera jotzen du. Eta, maitasunari, iesi, agertzen da, inon topatu ezin duen askatasunerantz. erantz. Horma. Izadi oso presente dago beti bere poemetan. Horma. Une izostua karintzea arkatzean, zure begi basatiek beren isilean hormak legez inguratzen naute. Iesin hogazu okerreko zidorretatik, ilargi hautsetan bildutako lautadak ikusteko. Urruneko iturrietan gorputza garbitzeko, eta udako goiz bero baten lainotan argiaren bideetan egurazteko. Zasililiz gona betetzeko, eta kukurrukua entzuteko nekazari txaboletan. Zugandik iesinoa, ordokiko belarra mailatu eta landaren intz freskoa edateko. Iesinoa zugandik odei belz batean, kosta mortuan galdutako arkaitz batetik ekaitzen biribilketariso zo egiteko. Ilundu, ilundi urrun batean, uso bakartien gisa, bailara, mendi, zeruetan egaldatzeko. Sastrakaiarren artetik, basatxorien doinu poskorrak aditzeko. Zugandik iesinoa, deziren iriradoan bidea zugandik aparte, urratzeko. Ametzen jauregiko urrezko sarraila astuna zabaltzeko. Baina, zure begien garrazi isilek, iztu egiten dituzten irebideak. Eta, beren misterioaren beltzean, orma kaltsatzen nire inguruan. Egunen batean, atzean utziko dut dudaren begizkoa. Amez loren lurrinaren pare barreiatuko naiz. Eguzkiaren ertzeraino iritsiko. Handi goitik, tzu eta libre, ikusiko dut mundu bat, non, zure begizorak horrek nire bideak iluntzen dituzten ikusiko dut mundu bat eta haren inguruan zure begi zorakorrak, beren misterioaren beltzean, hormak altxatu eta altxatzen. Garai honetarako dibortziatu da foru eta semea hiru urtekoa aitaren zaintzapean geratu da alabearrez eta forugi ez diote utziko ia sekula berriz ikusten ume hori, eta hori zauri izen da ezina izango da beraren Beti egiten du amet, etxera, eh, umearen gana, itzultzarekin, itzulera ezinezkoarekin, semea ikusten du izpiluetan, seme hori haienatu egiten da beti, baina itxaropen dauka denporaren poderioz egunen batean ulertuko duela ama etzela izan ganorabako bat denentzat amatxar urdanga, zorakila, desberdin bat izan arren, bera konfiantza dauka, egunen batean semea berarekin arrotuko dela. Semea izango dela, ba bueno, eta badela, ba etorkizuneko belaunaldiak aragitzen dituen norbait. Et orduan abisatzen dio, txikitatik abisatzen dio, herrialdea farisauek eta profeta lotxagarriek eta satanen mirabeek daukatela menpean. Benetan, unkigarriak dira semeari idatzitako, oiu, bueno, ba, pues, gabeko oiuak, semeari etzioten utzi amagana aurbiltzen, amari erez semearen gana joaten. Hauxe duzu nire azken lokanta, poema bat zuretzat zurekumaren oinetan. Garrazi basatu, basati urratu honek, egin dezala durundi zure gauen zeruan. Desondraren burdinak markaturiko hau, burla eta sugabei barregin ziena, neu naiz. Nire neure bizitzaren oiua izan nahi nuen, baina emakume bat nintzen, ez besterik, ai. Zure begixaloak irristatuko balira, liburuna azi, azi bako honetara, matxina da sakona ikusiko lukete bertzolerro guztietan lehertzen. Egunen batean, zure begirada tristea, minezko kantu honetara jiratuko da. Nire hitzetan bilatuko nauzu eta esango zure artean. Hauxe hau ama. Garai horretan forrujek ezagutu zuen literatura frantzesaren irakaslea zen emakume bat, tuzi jaeri, eta ari esker deskubrituko du frantziako literatura, eta ziko da ba, Berlén, Eloa eta beste batzuk irakurtzen. Eta horrekin kitzikatuta lehen bidaia egingo du Europara, Baina, kanpoan dela, bere kontrako kanpaina satirikoa antolatuko dute. Mozen emadik, mosen emadik da, eh, bueno, Madrilen biziden berroitaka urteko poeta eta kritikari irandar Espainiarra, bai? Eta are kontatzen du, bera gaztetxo zel, gaztetxoa zela, e, eh, aitak sekulako sartakoa joziola behin, harrapatu zuelako osabaren liburutegian, E, forrugen liburu bat irakurtzen. E, e, arrituta geratu zen, eta aitak esan zion, ia nola guratu zaion puta baten liburua irakurtzea. Bai? Berari horrek pentsa beharra hundia eman zion, zerbait zer dengatik zeukan bere osabak liburu hori etxean, ez da? Osea, basan idazle e, baztertua, nola baita zateko, baina baita ere oso idazle erakargarria, segunetan orentzat. Hmm? Bueno, lehen poema bat zuretzat, semeari eskainetako poema horretan, ohartuko zineten, badinotzola semeari, lerro hauetan ikusiko duzu, bertso lerro guztietan matxina da bat lehertzea. Resta? Ba, hain zuzen ere, bere hirugarren poema, poema liburuaren izena, izenburua matxina da. da. Mila bederatziron da brogeta mazortzikoa. Ta hemen, poesia tradizionala, tradizionalaren oi hartzunak, Omar Kajam, Bibliaren eta Koranaren oihartzunak nabari dira, baina formulazio modernoarekin. E, bere estilistikan oso ohikoak dira adibidez, ba, e, galdera erretorikoak eta errepikak, bai? Beti ba, Bibliako salmoen eta e, durundi hori ekartzen digutenak. Liburu honetan eriotza presenteago dago, abandonua, inkomunikazioa eta garaio honetan e, Ibrahim Golestan e, idazle eta zinegilaren amorantea da. Gizon hori eskonduta dago, baina mundu guztiak dauka harremanaren berri, eta e, e sufrimendu honek poemarik ederrenak ekartzen dizkio, baina baita ere ba, bueno, e, egonezin izugarria bi suizidio saio izango ditu, eta desoreka psikologikoa lehenagotik ba, zeukan arren, ba, depresio e, ba, sakon batean e, arrapatuta geratzen da. E, izeneko poeman e, ageri da e, oraintza aipatu berri dudan inkomunikazioaren e, angustia edo larrimina. Korapilloa. Gauak begirakune hotza zeukan zure gelako kristaletikara. Zure begiradaren korridoreak harimara jotzen zuen ilunpean. Izpiloaren lanbrora limurtu zen gure irudi hau zabarra. Zure gari koloreko hilea. Kizkurra eta alkitrana nirea. Sekretu batek erretzen zidan bularra. Nain nizun aditzera eman, baina nire hotz korapilatua ezen aditzen. Gerizpean ez da landarer ikasten. Hankas gora zegoen logela, zure liburua jauzitan nire oinetan, nire hile horratzak solte hoean, etzen urson jurik entzuten beirasko arrainontzian. Eskubatek paparrean zabaldu zizkidan isilaren beruna itomenaren hasiak. Borroka hilgarri horrekin lurjota egin nuen ansturaren herrira. Bueno, ba, herrira etzen joan, baina bai Inglaterrara, mila bederatziron da berroi eta gintza ikastera, eta handik nahiko lasterrera, handik iru urtera, ba, gero ikusiko dugun dokumentala filmatu zuen, etxea beltza da. Laugarren liburua, mila beratzeron talaukoa, oso esanguratzua, honen izena ere, beste jaiotza bat. Lehen hasieran esan dut ezta, pein eta berriz jaio nahi duen, zuti jarri nahi duen emakume bat izan zela. Eta horkoa da, hain zuzen ere, ba, munduko poesiak aiera zuzak argitaratutako liburu honetako kontrasaleko poema oso emblematikoa bere obran, txoriak diren moduan. Oparia. Gauaren mugatik mintzo natzaizu, ilun beltzaren mugatik. Nire etxera etortzen bazara lastana ekarri kriseilu bat eta leio bat. Ikus dezadan jendetza, kaleska sorion txuan. Ez dira oso oikoak hain poema laburrake, konturatuko zineten, betak beti luzera jotzen duela, eh? etorri handi eta amaiezina daukolako. Beste jaiotza bat honetan, nabar zaio beste aire bat, bai bizitzan eta bai idazkeran aldunduagoa da, eta badirudi, badirudi, epe baterako bada ere, ba, gainditu dituela nahazmena, errua, bere bizitzako erabakiek gatiko errua, frustrazioa, nola bait bere terminologia edo bere simbologia erabilita, konkistatu duela lorategia. Berak ikusi du paradisua eta hartu du fruitua. Bera, bera topikoen arteko bat lorategia da, baina lorategi hori bi mailatan ulertu behar da. E, maila metaforikoan paradisua da eta paradisua guk ba, horren hainbat sinonimo jarditzak jarditzakegu ez askatasuna edo betetasuna, bai? baina gero badago beste lorategi ba, lorategi errela, erreala bere familiarena eta bere txeko patioarena, bai, ja bertan bera geratzen ari den patioa, bera zenbat eta hundiago egin eta aurtzaroko e, ilusioak eta ametsak eta berak hain haunditzat zeukan bihar hori, bai, gero eta margulago sentituala, ba, etxe kolorategi ere zikinago eta eta bortxas beteagoa da, ezta? Eta, E, hori ba, e, eh? bi ulertu behar dugula lorategia. Poema hau orain irakurriko dudana, lorategiaren konkista, nire kutunetako bat da, eta hau bere haotzean, nahi bat duzue entzun, grabazio original bat YouTubeen daukazue. Eh? Eta soragarria da bere, bere eh? entzutea. Zurrumurrua bezalakoa da, berak aipatzen dituen eh? Eh? usoen urrumaren parekoa dela, esango nuke. Lorategiaren konkista. Odei alderrai baten pentsamentu lausoa zeharkatuz, pasatu zen belea. Haren karrankak, espata baten antzo, zerumuga zulatu zuen. Gure albisteak eramango ditu irira. Mundu guztiak daki, mundu guztiak daki, zuk eta biok lorategia erdikusi dugula, arrakala hotz tristetik eta zagarra hartu adar jostari eskura ezinetik. Mundu guztia da beldur, mundu guztia da beldur, baina zu eta biok argiarekin, urarekin eta izpiloarekin batu eta ez ikaratu. Enaizari, izenbiren izen biren arteko lotura aulaz, ez da ere kuaderno baten horri horituetan zertutako besarkadaz. Nire hilea datzaren soriona zari naiz, zure musuen mitxoleta kiskaliez, gure gorputzen egiaz eta arrainen eskaten antzeko gure biluziaren diztiraz. Ari naiz, iturri txikia goizaldean susurlatzen duen zilarrezko biziaz. Oian berde harin honetan, galdetu genien behinola gau batean erbiei. Itxaso baina bare honetan, galdetu genien perlas beteriko maskorrei. Mendiba arti egun dainoko horretan, galdetu genien arrano gazteei. Zer egin behar da? Mundu guztiak daki. Mundu guztiak daki, zimurgaren fenizaren amets hotz mutuan sartu garela. Egia aurkitu dugu lorategian, lore izengabe baten begirada lotxatian. Zatoz belazera, belazean dira, eta dei ezadazu zeta lorearen atxetik, gazelak bere lagunari deitzen dion moduan. Errezelak sotina palez mukuru daude, eta uso xaloak lurrari begira, beren dorre zurietatik. Hogeita mabi urte bete zituenean aitortu zuen. Pozik nago, enaizelako izan amezlari fantasia sale bat. Beraz, ular dezakegu, sentitzen dela bere bizitzaren gidari, beti irrikatu izan duenez eta hain zail izan duenez. Gogan izan behar dugu gainera, irurogeiko amarkadan, ba, teheranen e, mugimendu handia dagoel, ez da? dago, elezta, handago, berpizkunde kulturalaren garaia da, eta arte plastikoen garapena ere, gertatzen ari da, oksidentalizazio prozesu bat, esango genukena, gero, jomeiniren aroan, Garai islamikoarekin, hau da, miliardatzen urta aurrera edo ba, hautsi egingo dena. Orduan, imaginatu, forugen poesia, azieran erdi eskutuan edo irakurtzen bazen, baina jomeiniren jo sasoitik aurrera guztiz debekatuta e, geratuko da, gutxienez amarka da batean. Hala ere, debekuak debeku, ba, ez da bai gabe, hogei garramendeko poeta poetan-agusienen artean dago. Bueno, beste jaiotza bat, eh, liburu horretaz ari gara eta garai horretaz ari gara momentu honetan. Berak hasten du beste jaiotza hori, baina atzera begira. Mm? Eta begira zelako bertsolerro eh, lasgarriarekin hasten duen. esan anein behar da hau, eh? Nire bizitza osoa da bertsolerro ilun bat. Behin eta berriz esan da. ondoan murgildu beharra dago, perla topatzeko. Hori da, bere mesua. Zenbat, zer egin behar da, zenbat aldiz hil beharra dago berriz jaiotzeko. Beste jaiotza bat. Nire bizitza osoa da bertzo lerro ilun bat. Behin eta berriz esan da beti ere koloratzaren egun sentiragidatuko zaituena. Bizitza, agian, kale luze bat da, eta bertan, emakume bat egunero bere saskiarekin. Bizitza, agian, soka bat da, gizon batek bere burua adarretik urkatzeko. Bizitza, agian, bizitza, agian, ume bat da eskolatik hueltan. Bizitza, agian, zigarro bat pistea da bi bezarkadaren arteko baregunean, edo eta agian, oinezko baten adikune galdua, kapela kendu eta irriño txepela eginda, kaixo, esaten duenean. Hauxe da nire patua. Hauxe da nire patua. Nire patua da errezelak ikusten usten ez didan zeru puska. Nire patua da, eskailera huts bat geitsi eta maieran edozein zer ustel topatzea. Nire patua da, paseo triste bat oroitzapenen lorategian. Nire patua da, zure eskuak maite ditut, esaten duen ahots baten penan hiltzea. Eskuak ondoratuko ditut lorategian eta erne egingo dira badakit, badakit. Eta enarek arrautzak errungo dituzte tintaz zikindutako atzamarron artean. Nik ezagutzen dut ada betilun txiki bat itsasoan bizi eta bihotza putz egiten duena flauta magiko batean, astiro. Ada betilun txiki bat, gauero musu batekin hil, eta berriz alban jaiotzen dena beste musu batekin. Ezein arrantzalek, ezin du perlarik topatu, zulora isurtzen den erreka apalean. baina berak beti ere ameta egiten du etorriko dela norbait inoren antzik duen norbait eta bai berari eta bai herriari erredentzioa ekarriko diela poema baten aipatzen du e, bere zapatak pareka batu direla bai eta zapatak pareka agertzeak esan nahi du e, euren sinezkeran Ba hori, hori, augur, ona da, ezta? Zu zapatak jastera goizean soazenean agian, ba, desordenatuta topatuko dituzu, ezta? Etxeko guztien zapatak nahasmasan, baina topatzen badu zure zapata parean da garbi, eh? Horrek esan nahi du zerbait ona gertatuko dela superstizio bada, ba guk beste batzuk ditugun moduenez. Orduan poema baten dino, egun horretan amaitz amet, egin duela bere zapatak pareka batu direla, bere zapata guztiak. Eta orduan norbait etorriko da. Horri eskerdaki norbait etorriko dela. Euritik, euritante notxetik, petunien murmuriotik. Norbait etorriko da zu artifizialen gauean. Eta mai zapia zabalduko du. Eta hogia banatuko du. Eta pepsi banatuko du. Eta kukutxestularen kontrako jarabea banatuko du. Eta ospitalean ingresatzeko txandak banatuko ditu. Eta gomazko botak banatuko ditu eta saldu ez den guztia banatuko du, eta bakoitzari geure partea emango digu. Bosgarren liburua, ilondoren argitaratua, e, izan dezagun fedea urtaro hotzaren hasieran. Hori izatez, poema baten e, bertzolerro bat da, izan dezagun fedea urtaro hotzaren hasieran, eta zuzenean, ba, iradokitzen digu, ba, itotzen ari den norbaiten erregua, ez da? entusiasmo, emoziona lapur baten eskean, edo harreta eskean, e, dagoen norbaiten jarrera, bai? Urrengo olatu sakarra badatorrela sumatu, eta ba, horri aurrera egiteko ba, batu nahian edo e, dabil, bat, dabilen baten e, e, jarrera, nire ustez. Bera, oz da, aladino, e, biluzik dago, eta berriz ere, onela aurkezten da, bere betiko leitmotifa. Ona hemen emakume bakarti bat. Urtaro hotz baten atarian. Lurraren izate kutsatua, zeruaren desengainu inoso eskasa, eta harri eginiko eskuon ezgaitasuna ulertzeko besperatan. Salam, salam, ai laguna, ai lagun bakar bakana. Zein ilunak diren eguzkiaren ongietorriaren zain dauden odeiak. Hori zen bera, odei bat beti eguzkiaren ongietorriaren zain, eta beti denpora joan, denpora etorri, beti erroko bakardade hori astindu ezinik. Eta liburu honetako eskaren artean leio bat eskatzen du. Eta leio hori esango nukenik bere bizitzaren laburpena dela. Leio bat ikusteko, leio bat entzuteko, leio bat putzu baten gisa. Leio bat bakardadaren eskutxikiak izar onberen lurrin gautarrez betea. Leio bat eguzkia gonbidatzeko geranioen bakardadea konpartitzera. Pampinen lurraldetik nator, paperezko zuaitzen artetik, urtaro lehorretik nator, inosentziaren kaleska hautzez beteetan bizitako, adizkidantza eta zamurreria antzu etatik. Eskola penatuko ikasmaien atzean, alfabetoko letra kolorgeen artean azitako urteetatik nator. Ume karbelean, arri, itza, idatzezaketen unetik, eta artxori izutuek zuait zaharretatik, iez yes, egiten zutenetik. Landare aragi jaleen sustraien artetik nator, eta nire burmuinari oraindik ere, kuaderno batean horratzez jositako tximeletaren txilioak egiten dio gainez. Sentitzen dut berandu eg dela niretzat. Sentitzen dut, unea dela egutegian tokatzen zaidan partea. Esadazu, zerredo zer. Leioaren babespean nago eguzkiari loturik. Poema en bidez, Ikusten da, nola bait, bere literaturi bilbidea gai eidago kienez aipatu itxugu batzuk, ezta? Azkatasuna, izateko eta idazteko, maitasunaren gora berak bere amodio biografia oso paro izan zen, berazan amogfu eh, bizi dutenen taldekoa, eh? amodio horrekin batera abandono eta depresioa, beste gai bat desira eta plazera, hmm, badauka poema bat izena dukona bainua eta berak... Karun Ibaian hartutako bainu bat deskribatzen dau, ba guztiz transgresorea ta eskandalosua gertatuko zen derrigorrez. Fede eta Jainkoa ere asko agertzen dira e, bere gaztetako poemetan, hm? E, amatasuna esan dugunez, eriotza, nola ez. Un? Baina oso garrantzitsua da kritika soziala ere. Batzuetan e, kritika apokaliptikoa egiten du eta irudi odoltzuz, zuntziketas, eta mamuz beteriko distopiak sortzen ditu. Satitxo bat irakurriko dute oso ospetsua dan poema batekoa. Lurreko bertzetak, bertzikuluak. Apokalipsia. Eta orduan eguzkia ostu egin zen. Eta joritasunak abandonatu egin zituen larreak. Eta belarra idortu egin zen ordokietan. Eta arrainaki litsasoan, eta lurrak ez zituen bere hildakoak onartu. Inork maitasunean pentsatzen, inorketzuen garaipenean pentsatzen, inorketzuen ezertan pentsatzen. Bakardadearen leizeetan banitatea jaio zen, odolak opio usaina zeukan. Emakumea urdunek burubako umeak egin zituzten, eta zehaskak lotzaren lotzaz ilobietan babestu ziren. Alkolesko zingirek, haien lurrun garratz intelektualen aldra zorgorra irentzi zuten eta arrato lizunek, liburuen horri urrekarak karrakatu zituzten armairu zaharkituetan. Gentea, aldra, abaildu, makaldu, turditua, erbestetik erbestera joan beren ondarkien pizu zitalarekin leherreginik, eta krimen goze zorrotzak pusten zizkien eskuak. Eguzkia hilik zegoen eta inorketzekien bihotzetik ies egindako uso tristeak fedea zuela izena. O, oi, presoaren haotza. Oi, presoaren haotza. Oi, haotzen arteko azken haotza. Hemen oso ilun agertzen da, baina e, besteetan ironiara jotzen du. Adibidez, e, poema baten kontatzen du jaiotza agiria e, lortzen duen eguna, e, ospakisun egun gisa, e, poema horri titulu ironikoa jarri zion, ai herrialde miresgarria, hain zuzen ere adierazteko, ba, ber herrialdeak ez deukala ezer Wonderlandetik, ez da, ba, burokrazia, produkzioa, kontsumoa eta kontrola lehen esten zirelako eta ez justizia. Ala dino berak e, poema horretan. Lortu dut, badaukat izena, izen batekin apaindu nau jaiotza giri batek, eta zenbaki batek mugatzen du nire existentzia. Beraz, gora, zei zazpi sortzi, teherango bozgarren barrutian erregistratua. Uf, orain lasainago benetan, ama aberriaren bular zamurra, iraganaintzaskoaren titipunta gomaskoa, zibilizazioan eta kulturaren zehazka, eta legearen txintxirri notza. Ufa, orain lasainago benetan poses gainezka, lehiora urreratu eta gogotzu arnastu dut, zei eun eta irurogeita ama sortzi aldiz, zei, zazpi, sortzi, gorotzek, zaborrak eta pixak kuskurturiko airea. Bueno, amaitzera goaz, bere poetikan, lehen esan dudan moduan, simboloak oso nabarmena dira, lorategi eta baratzea, itzalak, izpilua, eguzkia, kontra, itzala baitere, bai, txoria, e, oso adjetibazio salea da bera, e, oso poesia sensorial egiten du, oso poesia sentimenezkoa, batzuetan iruitzen zaizu, ba, festival koloretako eta usain eta abarren festival batean sartzen zarala, oso grafikoa da, oso irudi argiak e, eraikitzen ditu. Hm? Eta amaitzeko, ondo badritxo zue, irakurriko nuke e, poema bat, ba, denontzako opaitza, ezta? ez da, bi urdeitekena, ba, urte aldak eta honetan, urtetik urtera goaz, eta nik uste dute poema honek ere, guztiok ba, berakain gustokoak zituen salmoen antzera, ba, altxatuko gaituela. Egunon esango diot eguzkiari. Egunon esango diot eguzkiari berriro. Nire baita ni zebilen ni ibaiari. Nire beti bateko pentsamentuek eratzen zituzten odeiei urtaro lehorrak nirekin batera zeharkatzen zituzten lorategiko makalen azieran ekozoari, gaueko zelaien usaino opatzen zidan beleen egaldiari, neure amari, izpiluan bizi eta neure sartzauraren geroa zenari, eta lurrari, atsegin gozeak betetzen baitzion aziberdez zabel tartartia. Etorriko naiz, etorriko naiz, etorriko naiz lurpeko lurrin ez mela hilea datza, ormaz bestaldeko basoan batutako zuaizkekin, izan dako iluntasunaren eskarmentua begietan. Etorriko naiz, etorriko naiz, etorriko naiz, eta maitasunak blaituko du ataria, eta egunon esango diet maitalei berriro, eta artean ere orden neskatzari. Maitasunak blaitutako atarian egunon esango diot berriro. Ba, egunon izan dezagula denok, eh, bihartik aurrera, eh? Aldan guztietan. Ezkerrik asko. Eskerrik asko. Usten duzuenez dudari gabe, bere poesiare urbiltza merezi duen, ahotz pare gabe bat. Mila esker, miren agur, benetako plazerra izan da zuen zutea, eta, eta eskerrik asko batez ere furruk farruzaten bizitza eta obra gerturatza gatik. Egia esan egin dituzun poemen aukerak eta benetan polita, eta ederra izan da. Eta ba, ondo ikusten, ba, ikusten bozu hemen utziko dugu e, gaurko estrimina, e, eskerrik asko etxian dauzen guztioi, eta hemen jarraitzen dugu aretoan, eta orain dokumentala ikusiko dugu, e, dokumentala, mire nagurre komentatu duen bezala, e, Londreseti bueltatzen denean egiten du, irurogeita garren urtean, eta hau tabriz izeneko komunitate baten grabatzen du dokumentala hau, Eta legenarren komunitate bat da, deprosoen komunitate bat, txuri beltzean grabatutako filma, eta bueno, ba oso pelikula unki garria. Eta e, ba bueno, irakurketekin jarraituta, ni bai gureko iputxo bat irakurtzea, izan ere Chris Marker zuzendariak pelikula hau ikusi eta urte batzutara hau idatzi zuen etxea beltza da pelikularen inguruan bere lehen filmerako furuz farrokzat ikusezinetara joan zen, legen ardunak, legen dunak. Eta emakume baten begira da behar baldin bazen, beti emakume baten begira da behar baita sufrimentuarekin eta zitalkeriakin distantzia egokia esartzeko, atxeginik eta bere buruarekiko errukirik gabe, farruksaten begiradak oraindik ere gaia aldarazten du, eta zinbolaren trampa iguingarria gaindituz lortzen du egiz legena munduko legendari guztiei lotzea. Bueno, poraín pelikula. Eskerrik asko.